zer esaten duten jokalariek. Hortxe dago balkoia. Eta pizkanaka irteten ari dira, hortxe ikusten dituzue. Hortxe daude. Orain hortxe dago kopa, superkopa, Atletikeko himnoa ozenki entzuten dugu berriz ere. Eta hortxe duzue Carlos Urpegi kapitaina. Bertan bildu diren jarraitzaile guztiei kopa hori eskaintzen. Ikusgarriak benetan, Bilboko udaletxetik ikusten ditugunak eta zuek ikusle guztiek ikusten dituzuenak. Kolore zuri-gorria nagusi eta Atletikeko jokalariak dantzan Bilboko udaletxeko balkoian. Dituzue Atletikeko jokalaria, bai, badago guztiontzako tokia balkoi horretan. Momentuz Atletiken himnoa entzuten ari dira. Gero entzungo ditu euren hitzak, behintzate Carlos Urpegi kapitainarenak entzungo ditugu. Hortxe dira txapeldunak. Zenbat urte irudi hau ikusi gabe, jokalariek eurek ere gogoratuko dute. Denek esaten zuten gogo handia zutela tituloa eskuratzeko. Baina azken final guztietan aurkariak oso gogorrak izan dira. Orain bai, ondo entzun dugu Urpegiren, ondo entzun ditugu Urpegiren oiuak eta hortxe dago. Ia, zer esaten duen? Parece que hemos ganado algo, ¿no? Eskerrik asko a todos. La verdad que hoy es un día histórico para todos. Han sido 31 años esperando ese momento.
disfrutarlo mucho. Yo creo que si hay un club que se merece algo como esto es el Athletic. Y sobre todo, pediros como una cosa, como las grandes familias, ¿no? Yo creo que los momentos malos, todos unidos se pasan mucho mejor y en los buenos son cojonudos. ¡Aupa Athletic! Hortxe dago Iker Muniain, entzun duzue. Bera da animatzailea. Eta orain, hor da, Pichichia, Ari Etxaduri. ¡Atletizales! Ni esker de nagatik. Muchas gracias porque esto es vuestro, por todo el apoyo que nos habéis dado. Ni esker. Este equipo se merecía entrar en la historia. ¿Sabéis por qué? Porque somos como vosotros, porque somos una cuadrilla, porque competimos contra el resto del mundo, porque somos diferentes. ¡Y es que! Ahora va a decir unas palabras a Aymeric Laporte. Bueno, Laportek ez du hitzik egin nahi izan, naiz eta hor animatzailea, Iker Muniainek horrela eskatu. ¡Vamos, más fuerte! Muy buenas tardes a todos. Simplemente daros las gracias a todos. Ha sido en parte gracias a vosotros que hemos conseguido esto y nada más. Muchas gracias. Bueno, gutxi baina azkenean Iker Muniainek lortu du Laportek hitz egitea. Eskerrak eman dizkie guztiei. Con todos ustedes, la Pantera Williams. Bueno. Buenas tardes a todos, ¿cómo estáis? Iñaki Williams. ¿Estáis bien? Egin duen Muniainek. ¡Somos campeones! Eta Iker Muniain. Ha llegado el turno de que abre el número 1, Gorka Iraizo. Gorka Iraizo zen txanda, hortxe dago. Familia guztiagatik, denok elkartu gara eta bueno, besterik esan ez. Bueno, familia, ¡aupa Athletic! Ahora se viene un jugador que es muy importante. Mikel San José, Mikel San José, Mikel San José.
Arratsaldeon. Bueno, badakizue danok, hemen modelo ezberdin bat daukagula. Gurea eta bakarra munduan. Oso harro egon behar gara hortaz. Oso harro zutaz. Gora Athletic! ¡Que San José! ¡Miguel San José! ¡Miguel San José! ¡Miguel San José! Llega el turno del artífice de esto, el hombre que nos ha guiado hasta aquí, Ernesto Valverde. Ernesto Valverde. Ernesto Valverde. Ernesto Valverde. Ernesto Valverde. Estoy aquí. Eskerrik asko. Todo esto es por vosotros y para vosotros. Seguro. Aupa Athletic, eskerrik asko. A ver. Con todos vosotros, el número 10, ¡Óscar! ¡Apa, Bueno, como he dicho muchas veces, ganar un título aquí es mucho mejor que ganar 10 en cualquier otro sitio. Por eso creo que hemos peleado muchísimo, vosotros también, para que hoy se haga realidad un sueño de muchas generaciones y nos lo merecemos todos. ¡Aupa Athletic! Bueno, solo hay un Athletic que se terminó. Vamos a cantar una canción que nos trae muy buenos recuerdos a nosotros porque la hemos vivido cuando hemos ganado grandes partidos y dice así: lo ¡más fuerte! Seguidme las instrucciones. Empezamos todos juntos y muy bajito, ¿vale? La izquierda solo. Los del puente. Los del otro lado. ¡Los de aquí abajo! ¡Todos juntos arriba! ¡Más fuerte! ¿Quién queréis que hable? Con el número 7, Peña.
merecía un título por fin. Nada, agradeceros, disfrutar todos de este momento y esperemos que lleguen más. ¡Aupa Atleti! ¡Atleti! ¡Ni Barça ni Madrid! Bueno, yo creo que ha llegado el turno de que hable el número 11, Iván. ¡Apa Santuchu! Arratsaldeon Athletic zale guztiei! Final askotara llegatu gara azkenaldi honetan eta beti galdugu Bartzelona aurka gaina. Baina oraingo honetan txapeldunak gara. Gora Athletic! Bueno, va a hablar Atleti Txapeldun, Barça, Etxun, Atleti Txapeldun. Va a hablar el hombre que mejor ha marcado a Messi en la historia del fútbol. Su nombre es Mikel. Arratsaldeon danoi! Aupa Atleti, joder, aupa Atleti! Bueno, azkenean irabazi deu, hainbeste nahi genuen tituloa. Disfrutatu eta bueno, espero azkar beste tituloen bat etortzea, bale? Aupa Atleti! Ba, ikusten duzuenez, banan-banan plantillako jokalari guztia sartzen ari dira, edo hitz egiten ari dira, hobeto esan da. Hortze dira denak Bilboko udaletxeko balkoian, baina onena eurak entzutea da. Batez ere, hor, zuzendari lana hartu duen jokalaria, Iker Muniain. Usuetari deitu dio orain Muniainek, eta hor zehuzue, Eibartarra. Bakarrik esatia munduko talderik onena garala, eta hau zuen gaitxet eta zuen txada. Atletigu gara! Atletigu gara! Atletigu gara! Atletigu gara! Atletigu gara! Con el número 7. Arratsaldeon, eta eskerrik asko benetan apoio guztiogaitik eta bueno, ba, hau zuena da, eta aupa Athletic. Bueno, hau ez da bukatu, Hau hasiera bakarri da, Urrengoan gabarran gatoz, Entzun duzue, Arizadurizek egin duen agindua, horrengoa gabarran. Orain bai, jende gainezka dago, Bilboko udaletxearen aurrean dagoen kalea. 31 años, espero que la siguiente no tengamos que esperar tanto. Sois los mejores, aupa Atleti beti zurekin. ¡Izquierda! ¡Atrás del puente! ¡Vamos a
los de la ría. ¡Abajo! ¡Agachaditos todos! ¡Arriba! Bueno, Iker Munien erakusten ari da, futbolari ona izateaz aparte, animatzaile itzela dela, eta hortxe dago, erakustaldi egiten ari den. Berriz ere, hor duzue, Atletikek eskuratutako kopa, Superkopa, eta berriro ere, Bilboko udaletxeko plaza honetan, Atletiken himnoa ozenki entzongo dugu. Goratu behar dugu. Hemendik jokalariak. Bizkaiko diputazioa joango direla. Bilboko Granbiatik. Bertara llegatuko dira. 6 erdiak inguruan. Eta beste ekitaldi bat izango da bertan. Hortze dago jende andana Bilboko udaletxearen aurrean. Bueno, momentuz kalean bintzate amaitu da, giroa. Eta Bilboko udaletxean esan digutenez, gaur bertan 50.000 lagun bildu dira Atletiki egindako harrera honetan, beraz, jende asko kontutan hartu behar da, abuztuan gaudela, jende asko oporretan dagoela, eta beraz batzuk mendik oso urruti izango direla seguru asko, bertatik bertara jarraitzen ibiliko dira menaldi hau. Batzuk behar bada Euskal Telebistaren bitartez, eta
hau momentuz esan alizu egun guztia. Bueno, Janire Fragua horti dabil eta uste dut beste gonbidatu bat duela. Aurrera, nahi duzunean. Bai, kaixo oso gonbidatu garrantzitsua gainera Atletikeko kapitaina hemen ondoan Superkopa irabazi berri duten titulua. Arratsaldeon, Carlos. Arratsaldeon. No sé si ayer cuando levantaste la copa fue el día más feliz de tu vida, has tenido hijos, que eso siempre lo ponéis por delante, pero lo que has visto hoy aquí cuando has salido al balcón, no sé si nos lo puedes describir. Bueno, no sé, son muchas veces las que hemos soñado con un día como hoy, ¿no? Hemos estado a punto en otras finales, no lo hemos conseguido y la verdad que ver a toda esta gente volcada como siempre, ¿no? Porque si algo tiene esta afición es que es muy fiel. Yo me acuerdo mucho de los años que estuvimos a punto de descender, que el campo estaba completamente lleno, que nunca nos dejaron solos y la verdad que esto es gran parte a ellos, ¿no? ¿Merece la pena las finales no ganadas, todos esos sufrimientos por llegar a un momento como este? Bueno, el día de hoy merece la pena por muchas cosas, ¿no? Yo creo que el Atleti es muy grande, que el Atleti se merece este premio. Y la verdad que estamos en un club especial, en un club diferente y reafirmarlo con un título yo creo que es algo increíble, ¿no? No vais a tener mucho tiempo para celebrarlo, pero lo que vais a poder celebrarlo al 100%. Sí, sin duda, y con la gente, que al final, como ha dicho Ari, ¿no? Nosotros somos iguales que ellos, somos una cuadrilla, somos gente humilde, gente sana y la verdad que estamos encantados de estar hoy con ellos. Carlos, la última. ¿En qué momento ayer te viste levantando la copa? Bueno, cuando Aris metió el empate 1 ya dije que ya pensé que no se podía escapar y la verdad que hay que darle las gracias a Aris porque nos ha hecho soñar, nos ha hecho levantar este título con sus 4 goles y la verdad que encantados, ¿no? Bueno, antes otra más. Mucha gente dice, la mayoría de gente, que Carlos Gurpegui se merecía este título antes de dejar su carrera o de dejar el Athletic. Bueno, yo creo que el primero que se merece este título es el Athletic, la institución, porque tiene una forma de entender el fútbol diferente al resto, porque su filosofía es única y porque son muchos años esperando este momento, ¿no? Es que ricasco, Carlos, a seguir disfrutando. Bueno, entzun duzue Carlos Gurpegiren hitzak, jokalari guztiek alde egin dute jada eta bain Foru Aldundirako bidea hartuko dute berehala. Hauzek izan ditugu, Gurpegiren hitzak eta esan dugu moduan, eta gure lankideak Janire Fraguak goratu duen moduan, orain jokalariak Granbi hartuko dute eta Bizkaiko Foru Aldundiko jauregi horretara joango dira. Bertan beste ekitaldi bat izango da, bertan Unai Rementeria, Bizkaiko aldun nagusia egongo da eta baita Bizkaiko batzarkide guztiak. Momentuz udaletxean, lehen gogoratu, hemen bertan esan digutenez, 50.000 lagun izan direla hemengo balkoiaren aurrean, merezi zuen benetan Atletikek eskuratutako kopa hori ondo ospatzea, horrelase ospatu dute eta esan dute jokalari guztiek eta entzun dugu Gurpegik esandakoa berak nahi zuen, baina Atletikek nahi zuen batez ere. Bueno, balaster beste protagonista baten hitzak entzungo ditugu. Mikel San Jose dago hor inguruan eta laster bere hitzak entzun ahal izango ditugu. Mikel San Josek sekulako gola egin zuen joan den ostiralean, Salmamesen, Barcelonaren kontrako partiduan. Gol ona, zelai erditik, ondo aprobetxatu zuen Barcelona talde batezainak urrundutako baloia, eta zelai erditik jo eta baloia sarera bidali zuen. Tamalez, atzo ezin izan zuen jokatu, bueltako partidua, baina orain behar bada berak kontatuko digu, Janire Fragua bere ondoan dagoelako. Aurrera, nahi duzunen, Janire. Kaixo, Mikel, ointze Jorge komentatzen ari zen pasan ostiralean sartutako gol hori, eta zure gol horrek ireki zuen gol zaparra da eta titulo hau. Bai, pozik laguntzagatik, azkenean
jende guzti honek merezitako tituloa, kluba maitatzen dugun danok, merezi genen horreako zerbait, orduan oso pozik horretara laguntzagatik. Final asko galduta, inbeste partidu Barzaren aurka galdu ostean, inork gutxi espero zuen ostriala baino lehen halako erakustaldia ematea talde honen aurrean eta gainera Superkopa etzea. Titulo bat 31 urteren ostean. Bai, denbora asko itxoite, baino pena merezita ez. Munduko talderik onenaren aurka, munduko jokalarik onenaren aurka, beraien etxean 2 partidutara, ordan ikuste dute horrelako historia kontatzekoa dela, eta oso pozik asko itxaron dugun arren, azkenean ailegatu delako. Hau, benetan, bizitzen duzun aurreneko aldia da, zue bai, duela 31 urte baino gutxiago jaiotakoa da bazara. Bai, noski, eta espero dugu berriz ere, posibilitatea izatea bizitzeko. Komentatu dugu, gazteo garenak, edo, 31 urte baino gutxago ditugunak, horrelako gauzarik ez dugula ikusi, ez dago bakarrik hortikan begiratu, eta badakigu jende horrek izugarrizko poza daukala, guan konfidantza daukala, eta azkenean horrelako poza berai ematea guretzat honena da. Ez dakit pena ematen dizun gabarra esateatzea gaur. Guztioi gustatuko litzaiguke ez, baina, ez dakigu, ez da posible izan, eta, segatik ez hemendik gutxira buelta eta hor fijo ibaira. Gaur disfrutatu alduzuena, eta bihar berriz buelta lasterketara, ez txapelketara. Bai, gaur disfrutatu beharra, baina bihar bidaia zuak era, ostegunan partida importantea. Gure burua hemen dagoela, baina pixka bat haen ere jarri behar dugula, oso importantea da, pasatu beharreko eliminatoria, gaur disfrutatuko dugu topera eta bihartik aurrera zilina da importantena. Mi esker, Mikel, eta zorionak, ondo pasa. Entzun dituzue Mikel San Jose pozez gainezka, gaur hemen ikustera ari direna, Bilboko katleetan ikusten ari direna, pentsatzen zutena, baina ubea izaten ari da. Hau ez, beraz, Mikel San Joseren hitzak eta laster esango dugu beste protagonistaren bat, baina bin betartean esan dezagun hortze dituzu, oraindik jarritzaile zuri-gorriak etxaroten egongo iraia hemen dauden jokalariak, Atletikeko jokalariak noiz irteten diren, berriro ere autobusean sartuko dira, eta Bizkaiko Diputazioko jauregira joango dira, Gran Biara hain zuzen ere, eta nola ez, berriz ere, behin eta berriro, Bilboko udaletxean Atletiken himnoa entzuten da, behin eta berriro, hortze dituzue jokalariak, oraintxe irteten ari dira Bilboko udaletxetik, eta autobus horretara sartuko dira, ez? Berrira barrura. Oraindik ez dira irtengo. Irteten hasi dira, baina oraindik ez. Denbora aldetik ekitaldiak nik uste dut ondo doazela. Badago denbora, 6:30 arte. Printzipioz ez dira Bizkaiko Diputazioara heldu behar, baina behar bada autobusa oso astiro joango da, Gran Bia kaletik. Alere ikusiko dugu, jokalariak noiz irteten diren, hemen Arabe aretoan. Oraindik zenbait jokalari batzuk geratzen dira, eta espero dugu beste batekin hitz egin ahal izatea. Hor ikusten dugu oraindik jarraitzaileak bertan geratu dira. Jokalariak irteten hasi, baina azkenean barrura sartu dira berriz ere. Duela 31 urte izan zen azken titulu ospakizuna, baina lehen programa hasieran goratuko dugun moduan, 97-98 denboraldian, Atletik bigarren gelditu zen, azpi txapelduna izan zen, Luis Fernandezen entrenatzailea, eta Champions League jokatu zuen Atletikek. Gainera, 98an, Atletikek mendeurrena ospatu zuen, 100 urte bete zituen 98an, 1998 eta 98an. Janire Fraguak beste protagonista bat dauka, pos-posi dagoen gizon bat, veteranoa, munduko atezainarik onena, garba da, Janire?
Bai, ala da, munduko atezainik onena, gaur gizon zoriontzua. Jose Angel Iribar Alboan, zelan bizi izaten ari zara gaurko eguna? Benetan, hobeto ezin daike. Aspaldian egon gara itxaroten olako ekitaldi bat, olako balentria bat, eta lortu dugu. Gaina, ikusten genuen gero eta horbilago zegoela. Azkeneko 5 urteotan jugatu ditugu lau final oso garrantzitsuak talde handiaren aurka, eta gero eta hobeto ari ginen kokatzen da konpetitzen. Azkenean etorri da, oso gustora. Gaina ikusita zeneri erabazi diogun, zetalderi erabazi diogun, horrek uste dut Superkopa berare gona ekartzera zehatu egiten duela, onditu egiten duela. Ernesto Valverdek esaten zuen, hainbeste burrukatu ostean, eta hainbeste final galdu ostean, noizbait etorri behar zela Kopa Bilbora, eta gaur ekarri dugu ikusi nolako giroa kalean, zuk aspaldian, asko ikusi duzu, alako ospakizun asko, ezberdintasunik edo somatzen duzu? Ezberdintasuna zango nuke, lehen zuribiltzean zela eta guain kolorez beteta dago Bilbao. Danak bere zurigorriz jantzita eta bar. Bestela jendetza beti euki dugu izugarrizko harrera, eta jendetza bildu da izugarri. Honetara, udaletxera eta gero diputazioara eta bar. Hori da azkenean helburua, beti aurreneko gauza etorri zitzaidana burua niri eta uste dut jokalari ere bai, esan zela ze posa eman dugun gure zaletuei, txapelketa hau erabaziaz. Askok etzekiten zer zen alako giroa egotea Bilboko kaletan Atletikek titulu bat irabazi ostean? Horientzako oso garrantzitsua da. Beti, pixka bat ere, sentimentuak ere bete egin behar dira, eta jandundo jantzi behar dira. Eta orduan horrek laguntzen du jantzitzen asko, eta gaina ikusita zeneri irabazi diogun, gehiago. Eta, Zeineri eta nola gainera? Nola, emaitza, hori da zoragarria eta ondo jokatuta eta bi partidutan oso merezia esan da gure emaitza. Ze suposatzen du alako garaipen batek Superkopa irabazteak Atletiken filosofiarako, munduan zehar Atleti gehiago ezagutzeko? Nik ez dakiz suposatuko duen, baina suposatu beharko luke. Azken finean, nik uste dut futbola pixka bat, beste bolta bat ematen diola, buruari esango du, jendeak esango du, baina bere filosofiarekin gai dira Barcelonari frente egiteko eta grabazteko, final bat. Ez dakit, nik uste dut pentsatu beharko luketela, agian pixka bat aldatzea bere filosofia, ez bakarrik pentsatzea diruarekin, dirupila batekin dana eginda dagoela, bakarrik ere lana ondo eginda, eta gehien bat babestuaz eta indartuaz norberaren eta ingurua, norberaren ingurua eta gaztedia, horrek ere indarrazko ematen duela. Baina hori egiteko lana egin behar da asko, eta nik uste dut ondo. Nik uste dut pixka bat igual izango da arrokeria, baina nik uste dut aspaldian lana oso ondo egiten ari garala gure lezama horretan. Emaitzek ala esaten dute behintzat. Mila esker Jose Angel gurekin egoteagatik, eta egun oso zoriontzua pasa dezazula. Mila esker, Ero arte. Hau esek izan ditugu, txoporen hitzak, Jose Angel Iribar, bera, azkenengo gabarran izan zen gainean, futbola utzita zeukan, ez denbora asko, baina Atletiken zegoen tekniko moduan, eta bera hortze izan zen, 84. urtean, 1904 urtean, Atletikek azken Errege Kopa eta azken titulu Liga Txapelketa eskuratu zuenean. Hau esek izan ditugu bere hitzak, ez dakigu, Janire Fragoa beste elkarrizketaren bat egiteko moduan izango den, beste gonbidaturen bate badaukala. Uste dute Joseba Etxeberria duela bere ondoan. Joseba Etxeberriak penaz utzi zuen futbola, berak Errege Kopako finala jokatu zuen, ezin izan zuen eskuratu, futbola utzi zuen demoraldi hortan, baina gaur, seguru asko, beste guztiek moduan gozatzen ari da, egun honetan, Janire. Aurrera nahi duzunean?
Bai, seguro besteak bezala, bikain pasatzen ari duela eguna Joseba Etxeberria, zemoz? Oso ondo, oso ondo. Ikaragarria gaurkoa, ezta? Bai, egia esan, pasada izan da, zenbat jende etorri den, zelako giroa izan da, oso pozik gaude dana. Zuk titulo bat altzatu gabe utzi behar izan zenuen Atletik, ez dakit hain zurea sentitzen duzun titulo hau bai? Bai, nik uste dute danona dala, ez? Egia esan, 31 urte pasa dira, urte gehiegi eta, bidean jokalari mordo bat pasatu gara, titulori lortu gabe, baina, lortu dugu eta naiz eta oraingo jokalariek daukaten garrantzia handiena, uste dute danon tituloa dela eta horrela demostratu duela jendeak, ez? Zuk final batekin ezan utzi zenuen Atletiken jolasteari, gaur gizon bat falta da hemen, Atletik utzi zuen maiatzan ekainan, ez dakit buruan izan duzuen atzo eta gaur Andoni Iraola. Bai, Andonik urte mordo bat igaro ditu Atletiken, gainera segurako maila emanez eta, pena bat izan da, ez? Oindala 2-3 hilabete gurekin neukan eta, baina, guztio dakigu bera ere oso pozik egongo dela, estatu batuetatik eta alde hortatik ere nik uste dute berak titulora hau ere berea sentituko dela, ez? Mila esker, Joseba. Eskerrik asko. Hauek Joseba Etxeberriaren hitzak, ikusten duzue, pizkanaka usten ari da Bilboko udala eta jokalariak Foru Aldundira bidea hartu dute dagoeneko. Horrela da, Bilboko udaletxeko barnealdea. Ikusten duzuen ez eudietan, oraindik jarraitzaia bertan daude eta gaur hainbat jende irten da kalera Atletikek Bartzelonaren kontra eskuratutako Superkopa hori ospatzera eta hortze dituzu oraindik. Jokalariak ez daude hemen, Arabe areto honetan, beko aldean daude, eskaileretan ikusi ditugu lehenago, behar bada laster sartuko dira autobusean, baina hemendik oraindik agintari batzuk daude, hor ikusi dugu Jose Maria Morrortu, kirol zuzendaria, hor zegoen, Joseba Etxeberriarekin oraintxe egon gara, eta behar bada denak pres egon arte, ez dira irtengo autobus horren gainera igotzeko. Ez dakigu, Janire Fraguak beste protagonistaren bate izango duen, bestela, bien bitartean, lehen esan dizuegu moduan, hortxe dago, jete guztia, itxaroten, ia jokalariak noiz irteten diren. Lehen gogoratzen ari ginen, nola azken ospakizuna udaletxe honetan, 18an izan zela. Eta gero, lehen ere gogoratu dugu 2009an, Atletikek denbora asko zeraman Errege Kopako final batera iritsi gabe, eta Valentzian Bartzelonaren kontra final hori jokatu eta gero, galtzaile izan zen Atletik taldea, Bartzelonak irabazi zuen argi eta garbi, baina jarraitzaile zuri-gorriek nahi izan zuten, harrera bat egin eta, harrera txikitxo bat egin zen. Gaurkoa ordea, egun handia da, harrera beroa, ikusi dituzue, jokala guztiak Bilboko udaletxeko balkoian, saltoka, oiuka, eta balkoi horren aurrean bildu diren jarraitzaile guztiei kopa hori ospatzen. Orain jarraitzaileak hortxe dira, kanpoan, eta berriz ere Atletiken himnoa entzuten dugu, behar bada jokalariak laster hasiko dira irteten, Bilboko udaletxetik hortxe dituzu irudietan, horrela da, orain Bilboko udaletxearen ate nagusitik irteten ari dira, hortxe duzu Mikel Rico aurrean, minartuta egon da, Arrigorriako jokalaria, denboraldia aurrean, lehen entrenamendu saioetan minartu zuen, baina gero eta beto dago. Hortxe dira, jokalariak, oraintxe autobusean sartuko dira, eta lehen esan dizuegun moduan, Bilboko, Bizkaiko Foru Aldundiko jauregira joango dira. Beñat Etxeberria irudietan eta hortxe dago, zenba jende bildudin gaur hemen Bilboko udaletxearen aurrean, seguro asko
hainbeste jende edo gehiago ikusi ahal izango dugu jarraian Bizkaiko Diputazioaren jauregiraren aurrean, Tranbia kalean, Bilboko erdigunean bertan. Hortxe dituzue, pos-posik, Jon Azpiazu ere, bigarren entrenatzailea. Valverderekin batera hainbat urte darama Jon Azpiazu. Eta hortxe lehen sekulako aurkezpena egin dio Iñaki Williamsi Iker Muniainek. Eta ikusi dugu, ze islari ona den eta ze animatzaile ona den Iker Muniain. Futbolari, jokalari ona izateaz gain, gaur argi eta garbi geratu da, animatzaile lanetan oso ondo dabilela. Segur asko, berak hartuko du hitza, Bizkaiko Diputazioan, hortxe duzue. Iñaki Williams eta bere atzean Iker Muniain. Badakizue, belauneko mina duela oraindik. Lotailu gurutzatua apurtu zuen joan den denboraldian. Eta errekuperazio bidean dabil Iker Muniain jokalaria. Presidente jauna, Josu Urrutia, autobus barruan, eta espedizioko kide guztiak barruan daudenean, autobus horrek Bilboko Tranbiako bidea hartuko du. Hor duzue, Jose Angel Iribar, lehen berarekin egoteko moduan izan gara, bere iritzia entzun dugu, pos-posik, Jose Angel Iribar, atletiken mito bat, zalantzari gabe, eta hor jokalariak autobusaren ondoan dauden jarraitzaileekin hitz egiten, eta baita Gorka Iraizozek utzi die kopa hori ikutzen. Denbora asko atzo entrenatzaileak berak Ernesto Valverdek esan zuen, denbora asko zeudela kopa ikutu gabe, trofeo bat ikutu gabe, azkenean ikutzea lortu dute, eta jokalari guztiek esaten zuten asko insistitu eta gero, eta hainbat final jokatu eta gero, ailegatu da garaipena, ailegatu da trofeoa, titulua, Espainiako Superkopa. Batzuk behar bada diote enbeste garrantziek ematen titulu horri, denboraldi aurreko titulua delako, zalantzai gabe atletik entzate garrantzi handia dauka, merezimendu osoz irabazi duelako talde zurigorriak, eta gainera aurrean izan duen aurkaria Bartzelona taldea izan delako, eta ez partidu bakarrean, bi partidutara onena atleti taldea izan da, bi partiduetan. Lehenengoan gainera jaunda jabe 4-0 irabazi zuen talde zurigorriak, eta bigarrenean bana amaitu zen neurketa. Gainera, bigarren partidua, bueltako partidua, Bartzelonan bertan. Hasiera batean, jendea ez zen oso baikor, kontuan hartuta Bartzelona taldea zen olako jokalariak dituen, munduko talderik onenetakoa da, zalantzari gabe, eta horrezegatik, atletikek lortutakoa, meritu handia dauka. Hortze ikusi duzue untzi bat, Bilboko errekan, Bilboko ibaian hainbat untzi izan ditugu, udaletxearen aurrean, baina gabarrarik ez, aurten behintzatez, alere, Aritz Adurizek esan du, urrengo titulua, gabarran ekarriko dugu. Hortxe dira atletikeko jokalariak autobus gainean, badirudi denak igo direla, eta lastere hasiko da martxan autobus hori. Udaletxeko zubi hartuko du, hortik gora, plaza Biribilera iritsiko da. Bertan Ondigo López de Daro jauna, berak ere ikusiko du trofeo hori, titulu hori, eta nola ez, posik egongo da. Berari ere eskainiko diote seguru asko kopa hori, jokalari zurigorriek. Hortze dira berriz ere, saltoka jokalariak autobus gainean,
Oraindik ez da mugitu. Laster hasiko da. Eta berriz ere, hortxe dago Iker Muniain, animatzaile lanetan. Kopa ondo hartu du bai. Hor Merik Laporte jokalariak. Eta oraintxe hasi da martxan autobusa. Badoa orain Bizkaiko Diputazioaren Jaurigirako bidea hartzen. Hemen Bilboko udaletxean jende asko bildu da. Lehen esan digute, Bilboko udaletxean 50.000 lagun izan direla bertan. Behar bada, gutxi gora bera, hainbat jende egongo da, Gran Via kalean, Bizkaiko Diputazioaren aurrean. Nendik ordu erdi luze edo, 6:30 inguruan. Han izango da autobusa. Hortxe dituzue, jarraitzaile zurigorriak agurtzen. Posposik, egun polita, egun handia. Egun alaia gaur Bilbon, laster, larun bat honetan, hasiko dira jaiak, Bilboko jaiak, Bilboko aste nagusia. Hasiera ezin hobea, Bilboko bizilagunentzat, oso opari polita ekarri du Atletikek Bilbora, eta gogoratu behar dugu, Atletikek oraindik lan handia duela, aste honetan bertan. Gaur aste artea da, eta bihar asteazkenean taldea Eslovakia aldera joango da, Zilinara, bertan ostegunean Europa Ligeko partidua jokatu behar du eta hortxe dira jokalariak, taldea abiatu da, autobusa martxan da dagoeneko, taldeen esaten genuen moduan, bihar entrenamendua Eslovakiara, Europa Ligeko bigarren kanporaketa, oraindik kanporaketa bat falta da, fasera, multzo fasera igaro baino lehenago. Eta horrezegatik gaur ospakizunak 8 ingururako edo behar lehenago amaituko dira. Jokalariek atzeen hartu behar dute, oraindik lan handia dutelako. Zan dugun moduan, ostegunean Europa Ligeko partidua, ostiralean Bilbora itzuliko dira jokalariak, entrenamenduak ostiralean eta larun batean, eta igandean Liga Txabelketako partidua noren kontra? Bartzelonaren kontra. Berriz ere, zurigorriak eta Messiren taldekoak aurrez aurre, ikusiko dugu. Oso partidu ezberdina izango da zalantzari gabe, eta ikusiko dugu, ja, Bartzelona taldeko jokalariek mendekua hartu nahi izango dute. Ikusiko dugu, orain jakin behar da, ia nola erantzuten duen taldeak, azken egunetan, ostiralean eta atzo egindako aleginaren ostean, ikusiko dugu, ja, taldea indarrez nola dagoen. Hainbat jokalari geratu dira jokatu gabe, atzoko neurketan azkenean Merino taleko gazteak ez ziren zelairatu, behar bada aukera izango dute biek ostegunean, printzipioz teorian behintzat ikusiko dugu, baina ez dirudi Zilina taldea oso aurkarik gogorra izango denik, eta teorien behintzat diogu Atletikek ez luke aparteko arazorik izan behar, Eslovakiako taldea kanpoan uzteko. Lehen partidua Eslovakian, ostegunean, eta datorren astean, datorren ostegunean, San Mamesen bueltakoa. Eta erdian, igandean, Liga Txabelketako lehen partidua Bartzelonaren kontra. Gogoratu behar dugu, Bartzelonak ere bajak izango dituela, Pikek txartel gorria ikusi zuen atzoko neurketan, eta ezin izango du, beraz, datorren igandean jokatu. Hortxe dira, beraz,
Jokalariak saltoka autobusaren gainean. Ez dakigu indarrez nola biliko diren, baina behintzat estarria alan izango dituzte jokalariek. Lehen ondo oiukatzen ikusi ditugu, batez ere Iker Muniain, Iñaki Williams ere ondo aritu da kantatzen, eta estarria behintzat ez dakit nola izango duten jokalariek, baina hori futbolaz jokatzeko ez da oso garrantzitsua, eta importanteena indarrez ondo egotea da. Espero dezagun taldea azken bi partidoetan egindako aleginaren ostean ondo biltzea. Hortxe dira, pizkanaka duten moduan. Laster hasiko dira Bilboko udaletxearen zubitik igarotzen. Baina nekaitzinak ditugu Atletikeko jokalariak. Agurtzen, abesten, benetan ospakizun polita. Gogoz genituen jokalariak horrelako titulo bat ospatu ahal izateko. Eta poliki badoaz, oraindik ez dira irten udaletxeko plazatik. Autobusaren inguruan hainbat jende dago. Hemen balkoiaren aurrean momentuz ez dago, orain ez dago jenderik. Denak autobusaren inguruan ditugu. Eta Bilboko udaltzaingoaren kotxeak autobusaren aurretik badoaz, pizkanaka. Orain Arenalerantze abiatuko dira. Bertan Arenalean eskuinera joango dira. Nafarroa kalea. Nafarroa kaletik plaza Biribilera. Eta bertatik Granbiatik Bizkaiko Diputazioaren jauregiraino. Kostata irteten da autobusa. Astiro doa. Despedizioa momentuz. Bilboko udaltzaingoaren kotxeak. Autobusaren aurrean eta baita atzean ere. Eta autobusa jarraitzaile zuri-gorri zinguratuta. Badoaz jokalariak autobusaren gainean. Orain pizkat abiada hartu dute. Arenalean sartuko dira laster. Eta bertan daude ibaiaren ondoan Txoznak. Bilboko konpartsak dagoeneko prest ditugu. Datorren larun batean hasiko dira jaiak. Hasiko da Bilboko aste nagusia. Eta bertatik igaroko dira jokalariak. Jokalariak badoaz. Udaletxea utzi dute. Orain arte hementxe bildu da hainbat jende, hainbat jarraitzaile. 50.000 lagun izan dira hemen Bilboko udaletxeko balkoiaren aurrean. Harrera beroa egin diete jokalariei. Eta orain badoaz Bizkaiko Diputaziora. Momentuz, besterik ez, Bilboko udaletxetik aurrera nahi duzunean, Sara.
Eskerrik asko Jorge, eskerrik asko baita ere Janirari egindako esfortzogatik, egindako lanagatik. Eta jaun Andreak, egia esan 2 ordu eta erdi bai joan direla, saio berezi hau hasi genuenetik. Begoñako Basilikan gertatutakoa kontatu dizuegu, oraintxe bertan udaletxean ikusi berri dugunare ekarri dizuegu, pantailetan ikusteko abagunea izan duzue, eta arratsaldeko 6:30 aurrikuspena gainera betez doaz, ordutegi aldetik bai behintzat, harrera egingo die Unai Rementeriak, Bizkaiko Aldun Nagusiak Bilboko Diputazioko egoitza horretan, eta arantza doaz hain justu ere, autobus horretan, estalkirik gabeko autobus horretan, jokalariak eta atletik osatzen duten guztiak. Kale nagusia hartu eta bertaraino joango dira. Eta hain justu ere, bertan gertatuko dena, mentxe kontatuko dizuegu, saio berezi honetan hortarako gaude eta hemen arratsalde pasa, eta denbora gehiago galdu gabe, bertaraino gerturatuko gara, izan ere, Txemi Galarraga lankidea, okerrez banago, bertan dago prest jada. Arratsalde hon, Txemi, zurea da hitza. Arratsaldeon Sara, ikusi dituzue jokalariak eta estalkirik gabeko autobus horretan abiatu dira udaletxetik eta onantza datoz, Gran Biara. Hemen hartuko baitu Aldun Nagusiak, Unai Rementeria jaunak, Atletik klubeko ordezkari guztia. Hori arratsaldeko 6:30, zuk ondo esan bezala, Sara, gauzak ondo doaz, garaiz eta denboran, eta nik izango nuke, pixkat aurreratuta ere badatozela. Lehen Jorge Zerrato gure lankideak aipatzen zuen bezala bihar hegaldi bat hartu beharra dauka talde zurigorriak, Eslovakiarantz, Txilina hirirantz, eta noski gauzak behar bezala amaitu beharra dute zurigorriek, ondolo egin eta bihar goiz jaikitzeko hegaldi hori hartzeko. Esan bezala, 6:30 dute zita hemen, oraindik ordu erditxo pasatxo falta da, baina jendez inguratuta dago jadanik Bizkaiko Diputazioa kaleak erabat hartuta, duela ordu betetik, gutxienez, eta hor ja ez da jenderik sartzen, ez dakidana da, betik udaletxetik datozenak edo etorriko direnak, non demontrez sartuko diren. Jokalariak jokalariak udaletxetik Arriaga Parerantz, areatza, eta areatzatik Eskumarantz hartu, Gran Bian sartu, eta zuzenean onaino etorriko dira. Hemen Unai Rementeria Aldun Nagusiak hartuko ditu, eta hemen Diputazioan Aldun Nagusiarekin batera beste ordezkari politiko batzuk ere izango dira, adibidez, jende asko dago oporretan, normala denez, hoien artean sailburu batzuk ere bai, baina bi izango dira, hain zuzen ere, Isabel Sánchez Robles hemen izango da, Elena Unzueta ere bai, biak ere sailburuak Unai Rementeriaren gobernuan, Diputazioaren gobernuan, horrez gainera Bizkaiko herri guztietako alkate guztiei luzatu zaizkie gonbiteak etortzeko, gehienak oporretan dira, eta ez dute etortzerik izango, baina beste batzuk ordea hementxe izango dira. Gainera, Bizkaiko batzarretako alderdi politiko bakoitzeko bozeramaileak ere hemen izango ditugu, beraz, jendetza batuko dela, Bizkaiko Diputazioko areto nagusian behin ona etorri eta gero, Unai Rementeria jaunak hartuko du hitza lehendabizi, ondoren Karlos Gurpegik, eta ekitaldia bukatzeko Josu Urrutia presidenteak berriro ere hitz egingo du. Horren ostean, bertako balkoira aterako dira, eta hor, gero, udaletxean egin duten bezalaxe, bakoitzak edo gogoa duenak behintzat bere espitxa botako du, bere hitzaldia botako du, eta horren bestez, amaituko da gaurko ospakizun festa hau. Jendea bitartean jokalarien zai, pozez gainezkan, pozez txoratzen, titulua ospatzeko dela. Ez da liga titulua, ez da kopa titulua, baina titulua da, eta horiek ere hortxe gelditzen dira betirako palmaresean. Atletik entzat gainera bigarren superkopa da, hori ere azpimarratzeko, lehendabizikoa irabazi zuen jokatu gabe.
Liga eta Kopa irabazi gabe. Honelaxe ditugu gauzak oraintxe bertan Bizkaiko diputazioan, hemendik gutxira berri hori izango dituzue zuekin, Sara aurrera. Eskerrik asko Txemi, laster minutu gutxian bueltatuko gara saio berezi honekin, izan ere ordu honetan etenalditxo bat ere egin behar dugu. Eta merkatal aholku batzuk ikusi laster bueltan izango gara, eta arratsaldeko irudirik onenak berriz ere errepasatzeko hastia izango dugu, diputaziora Txemi Galarraga lankidarekin joan aurretik. Orain arte!